Eguna. Prest? Bueno. Bueno. Zero segururi ya, Autuko eta hau? Listo, lehen esko. Prest gode? Ega, Durangoko azokaragoa. Aspaldi piztu genuen sugarra, urruneko ginen baina itzuli gara, azkenengo gaua balitze zara, egingo dugu eztanda. Egingo dugu eztanda. Durangoko azokan gaude eta jendez lepo dago. 250 kulturrekintza, 689 liburu berri, 151 disko, 46 aldizkari eta beste hainbat eta hainbat ekintza. Euskal kulturaren topalekua da. Baina nik hemen ez dut topatzen, topatu behar dudan eta nahi dudan pertsona. Alessandro Ruta. Egingo dugu eztanda. Aizera nadire mere zaiete tu zaiado Adostuko ringrato chiudi spiette fameno po Adollo fuoco coce ma si fuie e la sta Saltzen Txakur txiki bat leire. Alessandro, non zaude? Galdera hona. Durangoko azokar, baina kanpoaldean, zerbait berez egiten ari naiz, saiatzen ari naiz, neure liburuak saltzen. Baina egiten duzu kanpoaldean. Hemen barruan geratuta ginen, ez? Zuk igual ez dakizu, baina nik liburu pilo bat, milaka idatzen dituen, eta saiatzen ari naiz saltzen, baina hemendik, txamponarekin saiatzen ari naiz, baina ez da gertzen inor. Baina esan nion nire bururi, venga, igual beste batek erosiko ditut nirea. Ados. Entxenato, leire, ados. Vale, hemen itxango zaitut. Gaur ez dut ezer salduko. Saretzeko leku bada, azoka? Saretzeko esan duzu? Saretzeko. Jendearekin egoteko, beste sortzaile batzuekin egon izateko. Bai, jendearekin zuzenki egoteko bai, egia da askotan distantzia badagoela bestela, ez? Ja profesionalizatzen den momentutik, ez? Euskal talde bat edo euskal artista profesionalizatzen den momentutik badago ja distantzia bat. Kontzertotara joaten gara, jende asko dagoen orduan atzeko atetik joaten gara, eta alako kontuak, ez? Eta hemen horrekin apurtzeko aukera eder badugu, eta horretaz gain, eta niretzat pertsonalki are garrantzitsuagoa izan da azken urteotan, urte guztietan, beste artistekin hartu eman bat izatea, eta asko ikastea. Eta Mikel Urdangarin parean izatea, Ainautekin elkartzea, ez dakit Izaro berarekin, ez dakit inguruan dauden artistengandik asko ikasi dut. Peio, zuretzat zetak apustu bat izan da. Zure proiektua, egin nahi zenuen, borrokatu zara, lan handia egin duzu, eta urtero hemen zaitugu, kontzertuak ematen, gauzak egiten. Zein da, oin egiten duzun balantzea, hasi zinenetik oinarte, zetak proiektuarekin. Zut ezin naizela kexatu, ez? Egia da, bendeta oso ondo kokatuta zegoen, hori utzi eta zetak hasi zenean, proiektu berri batekin hasten zaren, ez dakizu, norainoko, ez? Influentzia izango duen, edo helduko zaren jendearen gana, ez zaren helduko, apostu egin nuen, eta egia esan, gauza handia da, ez? Bizitzen ari garen guztia hau, zetak, ez dakit. Kokatu da hor, nolabait esatearren, jendeak berea egin du proiektu hau, eta ni oso eskertua nago horrekin. Belarretan marrazten, musu bat larrunen. Zelan zaude aurtengo azokan? Urtero etortzen zara, urtero gustatzen zaizu jendearekin egotea, aurten nola enfokatzen duzu, nola ikusten duzu? Zesan behar dizut egia, edo... Egia, beti egia. Saiatu behintzat. Beira, atzo antxitate asko izan duen. Bai. Asko, bai? Asko. Eta gaur etorri nez eta oso ondo. Eroso nago, pozik nago, jendez bete da, lako batez, hasieran pixka kaotikoa izan da, baina gero bere alaia, dena bere lekuan kokatu da, eta jarro da batean nago, lagunekin,
asko miresten ditudan beste artista batzuekin ere, inguruan, giro ona dago, giro polita dago, euskara dago ere, gazte pila bat, euskararen inguruan, eta uste dut oso ederra dela, ez? Eta nik uste dut jarruedan sartu naizen honetan, 5 egun pasako direla, azkar. Zer da antxetatea, sortzen dizuna? Ba, ez dakit oso ondo egia esan, esan nahi dute, azken urtean, pasazaidan zerbait izan da, Kolonbiara joan aurretik, antxetatea sortu zitzaidan. Mexikora joan aurretik, asizatea sortu zitzaidan. Nueva Yorkera joan aurretik, hori dena aurten izan da, ez? Eta azokaren aurretik ere, atzo, buruari bueltak aritu nintzen, eta asko zobe daramat antxetatea gaur egun, duela urte batzuk nera mana baino, baina, egia da, azokara etorri aurretik. Zer egiten duzu hori pasatzeko? Horrelako momentuak bizi dituzunean, egin behar duzulako proiektu handi bat, zerbait handia daukazulako esku artean, ez? Eta gainera aurten ez pentsa, aurten ez daukat disko berri bat, ez da berez biziko, baina hala tokatu da, askotan antxetatea ere ez dakizu, ez? Mekanismo hori pizten da, eta ez dakizu zergatik datorren, eta... Bai, orduan atzo eseri nintzen, pixka bat, arna sartu nuen, ez? Erdi meditatu nuen, meditatzen fundamentuz ez dakit, oraindik, nahiko nuke. Baina, nahiko ondo egin nion, nahiko ondo kontrolatu nuen, da asko lagundu dit, antsietatea zer den jakiteak eta ulertzeak, ez? Eta hori identifikatzeak, eta, egia esan bezala, orain ja, odixan sartu naiz, oroitu naiz, bizi dut eta sentitzen dut une honetan, honek benetan guretzat eta sortzaileontzat duen garrantzia, eta horrek ere laguntzen dit, hori hobeku kudeatzen. Zelan daramazu azokako abordajeak? Jendeak abordatzen zaituenean, horrela? Zuk abordatzen duzu bezala? Horrela. Hori zelan daramazu? Ondo? Bai, ondo, urte asko dira hemen, ez dakit, baina 10 urte, bai, ona etortzen hasi nintzenetik, ez? Eta, nik uste du ja nahiko ondo antolatuta dagoela asuntua, hilarak ondo antolatzen direla, eta jendea gaina oso respetuzua da, gozada bada. Eskerrik asko, utziko zaitugu sinatzen. Plazerra, ondo segi, vale, animo. Zerura eroritakoen omenez Mila esker benetan, zuri. Beti, 27. zenbaki, 27. liburua, aurtengoa, El Maizal, eta... Eleberria. Bai, eleberria. Eske liburu guztiak 60 dira. 60 guztira? Badira gaztentzako, umentzako, eleberriak badira 27. 27. eleberria aurten, eta Maizal. Urtero, kasi, hilara luzeena azokan zurea. Mundu guztiak nahi ditu zure liburuak sinatuta. Egon naiz urte eta urte lan egiten, eta pizkanaka, irakurleak etorri dira. Toti, nola da hainbeste jenderekin egon alizatea? Hainbeste jendek ukitzea interesa, zuk egiten duzun lan horretan? Pozik nago. Nola ez? Hemen ikusten dut lagunak, irakurleak, hitz egiten dut haiekin, eta gauza garrantzitsuena niretzako da. Bai. Urtean zehar, badau leku bat eta momentu bat bakarrik euskal kultura dana elkar ikusteko. Eta hau da, bestela, ikusten behar dugu adibidez liburu bat nahi baduzu, disko bat nahi baduzu, eta aurkitzen behar duzu liburu dendatik liburu dendara edo. Baina hemen, elkarrekin zaudete. Elkarrekin 5 egunetan, elkarrekin dago, eta hau da gure potentziala, no? Hala, potentziala. Bai, potentziala. Beti jakin izaten duzu zer jarri dedikatorietan? Edo momentuan inventatzen da hori? Hori asmatzen dikoa? Froga egin dut, baina batzutan ezin dut. Mila esker. Ondo pasa liburuarekin. Mila esker. Baina, aldatzen, froga egiten dut, ez bi liburu berdinak. Badira berdinak, baina ez segidu. Bai. Ilusio berezia daukazu, El Maizalekin, edo ateratzen duzun liburua ateratzen duzula, normalean ilusioarekin egoten zara? Bai, beti. Beti? Bai, galdera da, zein liburu gustatzen zaizu? Zure liburua zein gustatzen zaizu gehiena? Niri? No, zura. Galdetzen dute, jendeak galdetzen dute. Hori zaila da, ez aukeratzea? Eta ezin dut, danak dira desberdinak, denbora asko hartu dute bakoitza, eta momentu hartan idatzen nuenean, erarekin. Orain da, El Maizal. Disfrutatu duzu idazten liburua? Bai, pena da, ez dugu denborarik euki euskeraz itzulpena egiteko. Pixka bat berandu egonaz, aurten.
Bai, baina datorren urterako gara izabiltza. Bai, udaberrian agertuko da euskaraz eta datorren urteko liburua, pixka bat harinagoa, no? Bueno, ikusten dut hilara egiten ari zaizula lusatu eta lusatu eta lusatu. Nik eskertzen dizut, nire bizitzan behin ikusi dudalako horrelako hilera bat, beste aldetik. Ni esker zure denboragatik. Eskerrik asko, Toti. Zuei. Esango nuke azoka etenkadeko berrikuntzan dabiela, ez dela urtengo kontua bakarrik. Azkenengo 10 aldira, 10 begiratu beharko genuke eta ikusi orduan ze azoka antolatzen zen eta gaur egun ze azoka muta antolatzen dugun, ezta. Begiratu behar da, gaur egun ez dela azoka saltoki handi bat bakarrik, aurkezpenak egiteko lekua ere badela, kulturgileak eta sormen lanak bertatik bertara ezagutzeko lekua dela, kulturgintzan burua sartu eta esploratzeko lekua dela, egitarau zabal batekin eta ez landako gunean bakarrik, herri osoan banatuta dauden guneekin. Eta nik uste dut bide berritzaile horretan sakontzen ari garela. Italiarra naizenez, ulertu beharko nuke zer den euskal gizartearentzat Durangoko azoka. Ea lortzen dudan ointxe bertan. Zer da zuretzat Durangoko azoka? Bueno, egia esan da, Durango azoka beti da nik etorri naz, txiki-txikitatik eta autura da. Gabonetako pariak erosteko une bikaina. Eta erosketa desiente... Bai, hasi naiz, ja. Zer dago barruan? Nire amarentzat opari bat, ez dutena. Orduan ezin da esan? Ez, bestela ikusiko du. Euskal Herri osoko artista da sortzaile danendako plaza bat, eta guretako aukera ederra ezagutzeko bakoitzan lanak, eta gaube euretaz ikasteko. Urte guztien hainbeste entzun eta irakurtzaiteun artistak bertatik berta ikusteko aukera polit-polit bat. Klasekidea gara, Gasteizeko kampusean ikasten dugu euskal ikasketak, eta izan da eskusa bat gaur biltzeko klaseko danok, bakoitza bere etxetik dator eta plan politxa suertau da azkenian. Egunon Deiane, zer egiten duzu hemen Zentro Palentino? Hau egunetan azoka giruelan du, da hemen gauz, bierra egiten urtero moduen. Eta nola bizitzen ari zarete aurtengo azoka? Gogo askoz, itzaron dugu gogo askoz, da bizitzen gabiz gogo gehiago zendino. Ze pasadan urtien ondo gonzan, baina hau da azoka, hau da gu gurogune. Diskoak, liburuak eta... Janaria. Eta edaria. Hemen trifasiko deitzen dana, urteko ardau baltza, salda berue da txorizo egozia, da la estrella. Hori da eguneko menua. Eguneko menua, sobre todo. Liburua, trifasiko eta diskoak. Hori da gauzia, bai. Nahazten, baina ongi. Eta jendea terpillo bat dato. Bai. Azoka akogida oso handia dauka, da girue oso politxera. Oso politxera, bai. Ikusi ditut hemengo pintxoak direla Torresnoak, adibidez, ongi, Bai, baina Torresnoe Palentinoe baino gehiago euskaldune jaten da bez, Hemen Palentino behintzet, bai. Bai. Gero eta jende gehiago nahiko dituzu, edo olako jende zera nahikoa... Azoka topera izeten da beti. Normalien, eske jende gehiago, bai, etorri leke, baina atendidu ez dakiten galbadan. Zenbat zarete barruan? Normalien urtien ziar 2-3 pertsona goten gara, baina hauen azoka egunetan, aurten gauz 6-7, zelan egun askok ez die jaiegunek, azkenien jendie bere bierrak dekoz, da hor konpontzen gara. Jendie beti daupres esku bat itxeko, da azokan bierra itxeko. Eta momentu libre batzuk dauzka? Datorren hastien, bizertik aurrera edo. Ez daki bizitatxo bat zidez, zu, justo handago. Nik egiz izaten botzut egiten dau urte asko ez noiela azokara holan fizikoki. Azoka ona etorten da. Hain gertu baina ezina. Ezina.
Anari, zuk zelan pasatzen duzu Durangoko azokan? Ba, nik oso ondo pasatzen dut Durangoko azokan. Nei, ba, azkenin zuk egiten duzun lan edo lako gintza batetik, izan aurten liburu gintza edo musika gintzatik horrek sortitun zenbait derrigorrezko egoera ez ditu dela oso gustora egiten. Durangokoa oso gustoa egiten dudan lana edo bai, gauza derra da, zure liburua irakurri duen aurten edo diskoa entzun duenarekin egotea eta gauza zuzen hori eta hori pila gauzat zait. Baina ez, aurtengo Durangoko azoka da Anarik literaturari ematen dionean, ez? Ja, salto egiten duenean, eta pentsatu dezakezu, baina Anarik noiz utzi dio idazteari? Forma batean edo bestea? Bai, baina hor beste, bai, liburuak egia zan beharrakoat badaukala beste zea bat, bai. Izan jendearen erreakzioan, herrian daula, inoiz ez didate utzi diskorik hainbeste sinatzeko, jendeak nahi du eta desberdina da, liburu gehiago sinatzen dira diskoak baino. Bai, eta ez sinatzearen zea hori, baizik jendeak nahi du zuk jakitea erosi dula liburu hori eta berare, bai, pixkat beste lotura bat. Egon ginen horri buruz pentsatzen, bai, liburuak beste zea bat daukala. Claro, eske jende asko kaldetuko zizun. Ze ezberdina dan musika egitea edo liburu bat idaztea, letra bat egitea edo hitzak idaztea besti batentzako edo liburu batentzako. Baina zure musika entzuten duenak zure liburuan aurkitu zaitu. Letretan, hitzetan, zure hitz egiteko moduan. Eza kontinuum bat bezala da, ez? Orduan bai, kantutan adibidez argazki baten esango nukena, hemen esan zagun eszenak bezala direla, eszena luzeak, ez? Nire kantu baten alko luke pixu jartitzaileak atletismoko pista baten. Hor ja, desarroiatzeko aukera mandit, orduan esango nuke inputak nahiko berdinak bezala direla, baina gero, liburuan gehiago luzatzeko aukera eman didala. Ari bat dauka liburu osoak, baina, esaten nahi zara, ez? Ez dakit kapituluak diren, baina, zati motzagoak ditu, batzutan elkar lotuta dijoaz, beste batzutan agian ez horren beste, baina bai historiaren barne, eta badira, alako, ez dut esango pilulak, baina bai ez, transportatzen zaituztenak beste leku batzuetara, eta batzuetan meloiak irekitzen zaizkizu, eta geratzen zara, historia motza izan da, baina ni geratu naiz meloi honekin orain, abertzer egiten dut honekin. Ez, eta ematen du askar irakurtzen dela, baina ez du ematen bat ere askar idatzitako liburua. Laburra da, baina badauka sakonera, testu horiek badaukate sakonera bat, beste leku batera. Osa, luzatzen da barrurantz bezala, esango nuke. Eta hau zan momentua, liburu hori idazteko. Duela 15 urte, Anarik ezin zuen horrelako liburu bat idatzi, edo bai? Ez, hau da momentua. Hau izan bertzen momentua, ze, hor daude, aipatu ditut pare bat klak bezala, ez? Nire aita baino zarrago naizela konturatzen naizen eguna, beraz konturatzen naiz nire aita oso gazte hiltzala, eta nola denbora elementu oso surrealista dan, ez? Eta gero bestea, egia dela, heredatzen ditu dela 13 Olibondoren responsabilidad, ez dago inor etxean horiek, ez? Eta orduan zuk erabakitzezunean, honi, pena ematen dit, ez? Kriston gauza ederra da, horrek ematen duen olioa, eta aparte, nire parte bada, nire ama Herriberrikoa da, Olitekoa da, gure parte bat anein den bizitzan, eta idaztea da baita zeu jakitea gauzak, zeuri desbelatzea, ez? Beraz, noan honi buruz idaztea. Eta orduan bi elementu horietan jarriko nuke, eta hori azken urte hauetan pasatu da, ez? Eta nola geratu zara? Oso gustoa geratu naiz. Liburuarekin esan naiz, bai, gustora geratu naiz. Gustora idatzi dut, oso gustora idatzi dut, nire apostua momentu hontan da musikatik bizitzea, eta momentu hontan ez naiz irakaslea, beraz horrek esan nahi du urtero igual 100 pertsona gutxiago ditu dela buruan. Utsi duzu, klaseak ematen? Utsi dut, momentuz ez ez nahi zai, bizitzak esango du. Baina, momentu hontan, ordune, pentsatu niretzat, amets bat, ez inoiz horrekin amestu, baina konturatu naiz amets bat izan zitekeela
hori ez, jaiki eta idaztea. Orduan horrela idatzi dut. Anari, ikusten zaizu beste leku batean. Bai, Bai. Osa, pentsatzen dut hori ona dela, ez? Beti leku berdinean ezin garela egon. Beste leku batean ikusten baina beste lasaitasun batekin. Leku hobean ikusten ez du? Ez dakit hobea den, hori zuk jakingo duzu. Baina lasaitasun handiagoarekin edo... Madurez, no? Izan daiteke. Igual azkenean, ez? 52 urtekin igual. Leire! Aizu, Alejandro. Non zaude? Galdu zara edo? Mentxenago taberna palentina baten, zeke, mengo inguruetan dago leku berezi bat, eta badakizu azokan zehar, nik nahi nuen ezagutu, nola bizitzen hemen diren, hemengo, bueno, zu beti zure kontuetara, aizu, hemen lana dago egiteko, ondo legoke etorriko bazina. Bale, ados, bukatuko dut kafea batean, trago baten, eta etorriko naiz ahalik eta azkarren. Venga, txau, egon txarte. Txau. Ja. Txau. Willis Drummond taldea. Ni Willis Drummond sale amorratua naiz eta kasualitatez. Jurgirekin topo egin berri dut. Kaixo, Jurgi. Apa, egunon. Zer moduz? Oso ondo. Pozik, berriz ikusta hori ez, zugumul hori eta zarata hori pixkat girotsua izatea, beste urteari konparatuz, oso kontent, bai. Ni oin dela 2 aste nengoen zuen kontzertuan Kafe Antzokian. Bai. Eta hain zuzen ere, gogoratzen dut, ospatu zenuten neska... Baten urte betetzea. Ni justo bere atzean nengoen. Bai. Bai, ez nuen parte hartu ze eruditzen zitzaidan oso kutra. Baina bere atzean nengoen eta kontzertua bikaina noski. Nola joaten ari da... Oso ondo. Ari ginen lehen aurkezpena urazken diskakoa. Hau, badaukazuia? Oraindik ez. Hau edo viniloa nahi, zedera edo viniloa. Nik oso vinilo zalea nahi. Bai, baina... Espada. Hala, da eraman orain, ja. Baina asko gustatzen zait laranja. Zergaitik laranja? Ez da laranja bat, da mandarina bat. Mandarina bat, barkatu. Eta, justu kanta bat deitzen delako mandarina, eta kantu horretan agertzen da mandarina bat, eta beraz, mantendu dugu hori portada egiteko. Arrazoia da neguan atera delako diskoa eta negu frutua dela. Hori sasoiko frutua da, eta estaten dugu diska hori sasoikoa dela, eta baita ere pixkat, nola egan, zirkuito laburrekoa eta bertako produktua dela, beraz bai, sartzen da ere hortan. Eta zure ustez, oroar, zuretzat, da egotea. Durangoko azoka da Durango azokan egotea. Eta zure ustez, horrez gain beste zerbait esan nahi dute Durangoko azokak? Gauza asko, ez dakit, guretako ondo da, egoteko lehenik noski saltzeko, baina baita ere beste taldeekin bat egiteko, gure pixkat mundu txiki hori elkartzeko urtean behin, eta gero publikoarekin ere bat egiteko eta denbora pasatzeko pixkat gauzak trukatzen, ez bakarrik dirua eta diskak, baita ere argazkiak atera, mintzatu, eta aukera da ere gure publikoa ezagutzeko. Ni italiara nahi zenez behar dut jakin zein diren zure kutsunak nahi baduzu erakutsi? Bai, nik preziski erosi behar dut vinilo bat horren, igual bagoaz egalekin eta erakosko izut. Bagoaz ba. Venga, goaz. Hau da, nik esten izuna. Bai, erakutsi apur bat, kaixo. Opa, egunon, Mise, Miranda Arbaiza. Bai. Nik entzun dut Spotifyen pila bat, viniloa behar duen behaz. Hau da, nik hartu duen. Gu vinilo zaleak gara. Hori da, bigira. Bai. Ameritan hori entzun behar da, kriston diska da, eta zuzenekoan ez dut horrenik ikusi, beran denak izan diratik kristona zela ere bai. Denbora eukiko duz. Bai, aurtan gaude. Eta noiz izan zen zuen lehen aldia Willis Drummond azokan? Gu egin dugu bidea pixkanaka, lehen diskarekin ez ginen etorri, eta bigarren diska egin genuen bide huts zigulorekin, eta beraz bide hutsen standean egiten genuen agatsalde bat, lantxanda bat, eta parranda polit bat normalean. Eta gero 2016-tik goiti, hasi ginen gure main propio hartzen,
eta hor gaude 5 egunez, egunero hemen, eta beraz, normalean parranda pixkat gutxiago, eta egoteko baldintzak ere hobetu dira, leheno etortzen ginen furgoan lo egitean eta holako gauzak. Bai, alolo. Orain badaukagu pisua eta asko hobeto pasatzen dugu, hemen gaude 5 egunez. Joango gara liburua erostera. Bai, ez dakit nun erosten den. Han egongo. Bilatuko dugu orain pixkat orain. Hemen dago, egiten. Berdea gustatzen zaigu, Euskalia. Bilatzen nuen hau da. Ez dago inor. Trukean, gutxi hau. Hau, ez dut horrenik irakurri, baina erosi behar nuen, Mikel Alvarez da bira produkzioan ari da, eta taldearen bideoklipak ere egin ditu Zuxbank diskarekin, eta bitartan atera du libururi eta sari bat irabazi du, eta beraz hau da hartu nahi dudana. Daukazu planteatu eta libururen bat euskeraz. Nik idaztea? Bai, eta Willis Drummonden historia euskeraz. Taldearen historia askotan egiten da. Bai, taldearen historia buruz, ez gero nik beti izan dut buruan egitea ipuin liburu bat egun batez, baina, ez da zoren nik hasi beraz. Ez bada ez hasi, ez dakit, noiz amaituko dudan, ikusiko dugu, berdin egun batez, ja. Zaharreki izango naizenean rock and roll egiteko, igual etxetik egingo dut hori. Poltsak beti eta poltsikoak ez, baina ongi. Bai. Ongi. Orain itzuliko zara zure lanera. Hori da. Egunero hau gaude. Hala ere hemen gaude. Naiz eta mundu pikutara doan batzutan, gu hala ere hemen gaude. Inor begira izan da ere, berri eginen ere. Zelan zauz, Miren? Ondo, bai. Miren, eta sortzaile bezala egotea, eta baita ere hautsenean koordinatzen, eta zelan ustartzen dira rol horiek? Zaila da. Bai, niri zaila egite zait. Eta kontrasanak sortu ditazke, momentu batzuetan ere? Bueno, kontrasanak nik banekien hasieratik izan naiz biak. Ez da izan ere, lehengo bat agero beste ez, ia hotxenean sartu nintzen erako baneukan ere proiektua, eta egia da lehengo urtea dela aurkezten dudana zerbait. Eta... Zerbait ez, diskazo bat. Diskazo bat. Diskoarekin ator. Eta bai, ez dakit, ari zait kostatzen pixka bat hautsenearen papera alde batera ustea. Miren, nolakoa da diskoa aurkeztea Durangon? Eta jende agurtzea etengabe, horrelakoa da, soka. Agur! Diskoa aurkeztea, Durangon, zan nahi duzu, ederra. Osa, nik uste dut gatozela denok horre ilusio batekin, kristona. Gero, hostia ederrak ere jasotzen dira, batez ere ikusten duzunean nola batzuei oso ondo funtzionatzen dien, eta beste batzuei igual ez hain ondo. Zein oso salmentetan? Bai, klaro, horre ere ikusten da egia, ez? Publikoa zer nahi duen, ez? Eta zuk uste duzu zurea dela honena, orain ja ez, baina hasieran zatozenean lehenengo aldian, ni bentsat horatzen dut ez Napoka hiriarekin, eta gu hor gentozen super, Eta, besterik gabe, esan nahi dut, da oso ilusionantea. Ze Durango da, gure plaza, ez? Osea, hori da, eta hori, ilusionantea. Eta aurten, bereziki, asko kostatu zait diskoa ateratzea, eta pare bat urtetan proiektatu dut momentu hau, eta azkenean iritsi da, orduan, egia esan ikusi ditudanean diskoak hor, hola, barruan kili-kilia egin dit. Eta hori nik badauka dala diskori, baina erosingo nuke, berriro. Zure diskoa erosingo nuke. Ai, harri denak. Bai, zera zure umetxua. Eta hor dao, bizirik. Miren, badaukazu azokan oroitzapen, ez dakit, zeozer hiltzatuta, edo gertatu zaizun zeozer barregarria, edo kontrara, gertatu zaizun zeozer harritu zaituena. Txikitakoak bai baditut, ze igual txikitan dena da askoz ere, izugarriagoa. Horatzen naiz adibidez Mariasun Landa ikusi nuen lehenengo aldia. Eta orduan, klaro, berak umentzako literatura, ez? Eta
hori gogoratzen dut, gainera gogoratzen dudana da, claro, karpak ziren, azoka zen karpa bat, denak barruan euria, kriston humedadia, eta horretaz gogoratzen naiz. Ez humedadiaz, esan nahi dut, gogoratzen duen gauza polita da hori, Mariason landa, ikustea berbertatik. Eta, bueno, gero, pila bat, batez ere lehengo hotxeneak ere bai, orain, baditu dira, karo, 15 urte pasa dira, baina hori jaleo hori eta ze guapua zan, bai, alde batetik bestera ibiltzea, eta pasatzea, eta ia zer dagon, eta hori jale horren oroitzapen oso nadaukat baita ere. Miren, igartzen da aldaketa bat edo evoluzio bat ahotsenearen oholtzara igotzen den jendearen gan? Ikusten dana da, igual bai, belaunaldi berrietan bai ikusten da beste estilo batzuetarako joera, dela musika urbanoa edo dela autotunea, baina hori egia da urte batzuk badirela hori presente dagoela, euskal musikan. Zer nik uste, euskal musikak zerbait ondo egin badu dela hartzea dagoen guztia eta gure modura interpretatzea. Bestela, zen ukiko gaur egun daukagun anistasun guzti hori, eta hori datorre egiten, pentsau, 60. 70. hamarkadetatik. Hartu kanpokoa, hemengoak inaztu eta benga, ez? Eta hori da guai. Oraindik hala ere, roka, dakagu super sartuta, eta jarraitzen dugu hortik imaginatzen mundua, Hori bai ikusten dut, hori pixua handia daukala, ez? Baina bai, belaunaldi berriak usartu dira gitarrari gabe ateratzera, ez? Edo bateriari gabe ateratzera asko eta asko holtzara, hori bai ikusten da. Eta aldaketa guztiak dira oso onak ikusten dut, eta osasuntsuago egiten duela panorama oro har. Hementxe gaude, Neomak taldea, lehen aldia sortzaile Durangoko azoka. Zer esan nahi du zuentzat? Guretako, alde batetik da oso polita. Azkenean nien beste denporala nien ibilita gero, gu beti egon gare bestaldian, gu beti zen gare liburu bat erosi, disko bat erozta etortek itzenak, eta kasu honetan guztiz kontrakua da. Bueno, kontrakua, bagatoz beste diska eta liburu batzuk erozten, baina egiz esan guretako alde fuertia, gure lana Durango Azokan egotia da, eta oso polita da. Ados zaude. Bai, gehituko niokera bai pixkat nerviosismo puntu batekin ere bagatu zela, ez? Azkenen ametxek esan duen bezala, beti bestaldian egon geha, etorri geha jendea ikustea, kontzertuetaz gozatzea, aurten lehenengo aldiz guretik atean zerbait eskaintzea publikoai, ez? Orduan urduritasun puntu hori ustete bai badaola, eta batez ere ustet gogoa zuzenean jotzeko, hainbeste kontzertuta etorri geha honea, ahotseneara gozatzera, kasu honetan gozatuko dugu oholtzatik, eta gogotxu, jendeak inoteko bai estanen eta baita gure kontzertuan bai. Kontatu nolako zen Durangoko azoka lehenago zuentzat, orduan. Hone, etortzea? Ba, izan da igual beti egun pasamoduko bat, opariak erostera, eta igual bai aukera bat artistekin zuzenian egotekoa, ez? Normalean juten gara kontzertutara eta egia da emateigula uste dut guztioi, ez dakit, emateigu zerbait ez, gerturatzea eta zerbait eskatza, baina hemen emateigu zilegiago dala edo eskubide gehiago dakaula hortako, ez? Nire ustez, ni italiarra naiz, olako gauza Italian ez da existitzen. Eta beti hasieratik sortu zidan ideia zen, hemen ez dagoela barreririk. Hori da. Lagun artekoa da, egia da edo... Bai, nire ustez Durangoko azoka da lehen aipatu duten bezala gauza bat oso gertukua, ez? Ez dakit, etxeko giro baten edo zeinekin egoteko aukera ematizu Durangoko azokak. Nahi dezula ezagutu Alexardu, juten zestana eta ziurrenik ongo da hor, sinatzeko firma disko bat, egoteko zurekin, eta hola idazle artista hemen dauden guztiekin. Orduan bai da ustez, sortzen dela hola etxeko giro bat. Ambiente berezi badau. Bai.
Nik uste gaina Gabonei eta bai, aziaren muteko bastante egun seinala bai izaten dela. Gabonak azten dira, Durango batera. Bai. Nire idea, beste idea, sortu zitzaidan beste idea bat. Eta, bueno, zure diskoari buruz, nor da diskoan dagoen emakumea? Diskoko emakumea... Esan daiteke edo beste sekreto bat? Ez. Da Xeli da Arrasateko andra bat, Euskal Dantzak urte askoan zier erakutsi dauen andra bat, eta guk hori diskoan portada pentsatarako orduan, gu ja bagekixen emakume bat gure gauna izan, azkenean diskontan defendatzen duen tradizio eta modernitate hau apurtxo bat errepresentetan dauen norbait izatea. Eta gizio zan, lehenengo pertsonia burura etorri jakon izan zan bera. Nik esango luke dela igual, gure inguruan egondian emakume guztien erakusle bezala jarri degula bere irudia, ez? Neomak musika tradizionaletik dator, baina beti esaten dugu musika modernua gehitu diogula horreri, orduan guk gure amaren gandik, gure amoren gandik, gure birra modoren gandik entzun ditugun gauza horiek erabilitugun musika egiteko, eta pixka bat Xeli izan da como guzti horien ez, emakume guzti horien irudia, gaurko look batekin, gu garenaren hori berari gehituta, esango nuke. Dauko gauza bat, emuteko zuri, opari bat. Benetan? Bai, aber gustatu zaizun, Gure kamiseta. Zuretzat ja Durangotik opari bat. Ez que oso, bueno, nik oraindik ez daukat zer trukean ez daukat zer, nahi baduzu nire liburu bat benetan opariko italieraz sentitzen dut. Ulertuko. Ikola ikasten dugu lanera, bai. Mila esker. Aizek, elkarrizketetan zuek eskuak nun jartze dituzue? Ez dakit egia esan, edo hola pixka bertsolari da, igual, hola. Hemen? Bai. Eta hor, ja pertsona serioaren plantak egiten dituzue, edo nola? Ez que hola egia da gehala super txintxuak, Claro. En plan, ez? Bale, horrela beratuko gara. Bat. Eta gero ja naturaltasunek edo erazten zara ja horrela, ez? Bai, ja apoiatzen, jakin gabe oso ondo nola egon zutik, ez? Gero kremaiarekin jolasten hasi, eta... Durango kasokauko emanaldiak pentsatu dituzue? Eskuak baino gehiago? Bai, hori ziur. Bai, asko gainera. Bai. Erronka potentea, zan? Erronka potentea. Bai. Egia esan, guk barrexerka normalean, ja, aldatu ditut eskuak. Ya está? Guk barrexerka normalean uzarte ditugu bakarrizketak, esketxak eta antzerkiak. Eta emanaldi batean dena. Tardun hemen egin unolako zerbait egin, zesan ziguten hori gidatzeko inaugurazio ekitaldia, hola, besterik gabe. Eta ardun esan genuen, ingo dugu pixkatolako formatu bat, baina esketxen ordez, jendeak itzen du, hitzaldiak. Jendeak. Orokorrean, guri berdintzegun hork. Bai, teknikariek, antolatzaiek, eta bar. Nengoa bakarrizketa, antzerkiak, eta esketxen ordez, Hori da. Eta guretzako ere, esketxak kentzea, pixkat erronka bat zan. Bai. Bertigoa ematen du? Neri hasieran bai. Ez genuen oso ondo ulertzen, baina horrek funtzionatuko du. Ze gureak, antzerkia azka, eta esketxa azka. Ikusi duzu nire belarritakoa? Ez. Begira. Azte belarritakoa. Aizu, ikusi duzu bere belarritakoa? Ez. Begira. Esketxak endut antzerkia bakarrik funtzionatuko du. Baina uste dugu baiet. Zenbat urte dara matazue elkarrekin hau egiten? 5, 2018an otxaian hasi ginen. Pandemia bat artean? Bai, pandemia bat artean. Eberez juntatu ginenan ere ez genuen asko ezagutzen elkar. Edo, zero. Zero. Gu de hecho ez ginen ezagutzen. Eta zelan izan zen? Bapatean topatu zineten WhatsApp talde batean, edo nola izan zen? Mikel eta Maialen hasi ziren proiektua honetan pentsatzen, eta batez ere parrandan, antzerki munduan ibiltzen ginen eta ezagunei, hasi ziren komentatzen, eta bilera moduko bat egin genuen. Bai. Eta gaur arte. Nola? Hainbeste urteren ondoren? Paperean. Durangon 2 emanaldi, Durangoko azokan zehar, nola hartu zenuten gonbidapena? Horrela. Bai. Ezin ezetzik esan, ez? Ez genuen espero. Udaran, nahiko paroia egin genuen, udara da.
Eta ginen, bueno, emanaldiren bat ateratzen zaigun, edo beste, eta batean Durango. Eta zen, como, Durango? Bai. Gu, Durango? Bale, bale. Bai, bitxia izan zen, ze aurkeztu ginen hori estenatokiaren plataforma ontara, eta hor, esan ziguten baietz, baina ea gainera, animatuko ginen inaugurazio ekitaldia gidatzera, eta egia esan hori izan zen sorpresa, hori ez genuen espero. Baina Durango kasoka ere izan daiteke plataforma bat. Claro. Bai. Claro. Zelitzake gaizki hongo. Aprobetxatzera satozte aukera a tope. Bai. Bizkaiara iritsi gea, a ber. Edozein herritako udaletxea kontratatu nahi bagaitu, hor gaude, pres gaude. Claro. Kaixo, Paul. Kaixo. Zelan zaude? Ondo. Ondo? Gustura? Bai. Orain arte, pelikulak egin duen ibilbidearekin, nola baloratuko zenuke? Jo, ezin jo beha. Estreinatu zenetik Sitxesen, ja proiektzioa bera izan zen opari bat. Ze, oso harrera polita izan zuen, gero, eta gero egon diren festivalekin ere, publikoren harrera mundiala izan da. Publikoaren sari guztiak irabazitugu, egon gara lau festivaletan eta laurak irabazitugu, eta horretaz aparte efektu bereziak eta kritikaren premio bat ere. Baina berez, proiektzioa eta jendearen harrera ja sari bat izan da, borduan oso pozik. Eta gero, bost nominazio lortuta, ez genuen espero, eta, pozik. Eta Durangon, zer suposatzen du iratirentzat Durangon egoteak? Argi geneukan Durangon egon nahi genuela, irati Durangon egon barzuela, ez? Azkenean irati guztia zordio euskararen kulturari, eta Durango euskararen azoka da, ez? Orduan guretzako egon behar zen. Zuri, irakurtzea gustatzen zaizu? Bai, denetarik, literatura, komikiak, azken boladan, novelatxoren bat irakurri dut ere, baina bai. Eta Durangon aprobetxatzen duzu, ez dakit, sortzen zaizkizun historiak edo, beita bilatzeko inspirazio iturri izan daiteken zerbait edo zeo zer? Bai, noski, urtero saiatzen naiz joten, bai liburuak, komikiak eta diskak erosteko. Erreserbatzen ditut gauza batzuk ez, bertan erosteko. Horten badaukazu zerbait begiz jota? Bai, Mikel Laboaren komiki hau, Josemiski marraztutako hau, berdara, erreserbatu dut ez dut erosi, bere eskutan hartzeko eta berak sinatzeko adibidez. Eta zure lanak orain arte, baditu hainbat helduleku, errekonozitzen dugu, dagoeneko zure sinadura lan batean, ez da gitxi, hori. Ardatzetako bat euskara delako. Arreta berezia jartzen dio zuzkuntzari. Gertatu da, egin dituan bi pelikulak daudela oinarritutak euskal elezarretan erabatean, ez? Bata Txerrementaren ipuinan da bestea euskal mitologian. Eta ezke horrela izan behar zuen, euskaraz izan behar zuten, ez zegoen beste erarik, ez? Azkenean, esan daiteke ipuin horiek erabatean existitu dira eta mantendu dira euskararen gatik. Euskal mitologian esaten den moduan izena duen guztia bada, eta izen horiek euskarazkoak dira eta izaten baditugu, mantentzen baditugu, existitzen dira izaki horiek edo ipuin horiek, ez? Eta, esan daiteke euskara gabe ez liratekela existituko. Orduan, pelikula bat ipuin horiei buruz egiten badut euskaraz egin behar dut, erabat. Eta azkenengo pelikula hau, triunfoa lortzea, triunfoa egitea, nolakoa izan da? Errodajeak nolakoak izan dira, ze esperientziarekin zoaz? Errementari oso argi neukan zer egin nahi nuen, baina nire lehenengo pelikula izan da, beldurrak neuzkan, eta esan daiteke, seiatu nintzela alik eta gehien, oso perfekzionista izan nintzen neukan storyboardarekin, ez? Horrek niretzako estres handia sortu karri zidan, ez? Bai. Eta, nik uste hori ez dela gertatu Iratin, ez? Iratin, naiz eta pelikula bi aldiz handiagoa izan, asko zere lasaiago egon naiz, zakit punto zen batekin, eta naiz eta auki gudaloste bat hor, ehunka pertsona borrokan, blokatzarekin, euria eta bar, egon naiz oso lasai.
Orduan ez dakit, igual, bueno, esperientzia edo edan alakoa, baina egia esan hori iratin, bai. Asko gozatu horregatik. Bai. Zeskatuko zenioke bizitzari? Pelikula gehiago egitea. Hori da, bai. Honetan jarraitzea, bizitzen. Zenbat historia dituzu, kajoian? Asko. Bizitzak ez dit emango, hainbeste historia kontatzeko, orduan ondo aukeratu behar dira, ez dira errezak altzatzen. Zer da zuretzat Durangoko azoka? Netzako Durangoko azoka da festa handi bat, eta bada ere modu bat, euskararen inguruan eta kulturaren inguruan herri bat bageala edo bageala berresteko. Netzako Durangoko azoka da txikitatik etorri zen leku bat, gurasoek ekarrita, oin berdin egiten dugu ni Andreak eta nik guruen egin. Aspaldi ikusi gabeko lagunekin elkartzeko topagune bat. Lagun asko topatuko dituzu hemen? Bai, ezagun asko. Nahi gabe ere topatzea dituzu, edo gelditzea propio behaiekin, edo, bai, sorpresak hartzea dituzu. Hau ere Durangoko azoka da, Bai, jakin ez da, azokaz gain, ondoko giroa azokaren parte da, ez da. Niretzako Durangoko azoka da Euskal Herri osoko jendea, euskaltzalea, kulturzalea biltzeko leku bat. Polita da ikustea liburuak, jende famatua musikan eta, baina gero beti gustuko da hemen etortzea eta lagunekin pizka bat zeo zer edatea eta pasatzea eguna. Zer esango dugu, oso eskertuta gaudela azokan parte hartu duten guztiekin. Milaka pertsona etorri dira azokara urten ere, badakigu batzuk etorri ezinean geratu direla, baina online parte hartu ahal izan dutela, beste guztiak hemen izan dira. Eta, behintzat nahiko genukena da, etorri diren bizitari guztiak etxera itzuli izana, zerbait baliotsua berreskuratu duten sentipenarekin. Zer suposatzen duzu etzat ahotsenean jotzeak, horrelako leku batean egon izateak? Azkenean, azokan egotea kriston privilegioa da guretzako talde bezala. Ze, azkenean olako azokak bizibilitate pilo bat emoten dugu, beste talde batzukaz egoteko aukera dekozu, gure lana beste aurkeztu, saldu, eta gero hemen jotzea kriston ilusioa eta gogoak, ze azkenean zuk egindako lan guztia aurkeztu egiten duzu bestean aurrean. Eta nola dira lehenengo momentu horiek, zaudetenean horratzean, aldagela horretan? Itxoiten ateratzeko. Hane bete urduri? Ni beti urduri. Beti. Eta zer egiten duzu urduritasun hori barritzeko? Ez dakit beti komunera, bueltaka, ez dakit zer... Agotza berotu... Bai. Nola berotzen duzu? Erabiltzen dut urbotila bat ura erdizka betez eta pajita bat sartzen dut. Hona egin hori ez dago esaterako balio, psikologikoa da. Nitzako estudiak dauz eta hori balio deu, baina danitzak lasai hau gelditzeko horregaz. Eta zuk zer egiten duzu? Batez ere igual lepoa berotu eta prestatu. Baina oso lasaia da, beti. Nina zurduritasuna eta bera da lasaitasuna. Horrela lortzen da, Igotzen zaretenean holtzan eta teknikariak esaten dizuenean, aizu, guazen probatzera. Zer da kantatzen duzuena? Beti kanta berdina erabiltzen duzuena? Bai. Zerekin egiten duzuen? Russian Red taldea. Bai. Eta bestia da Fuerteventura. Ez dakit, guztoko dut. Nik lehen Queenen abestia bat abesten edan, baina onja probatzen dut ez gure abestiak bada espada, berotzen hasteko. Eta azoka bada plaza ona zarea egiteko, beste artista batzuekin egoteko, esperientziak partekatzeko? Nik uste dut baietz, azkenean zure estandadeko zu eta bertan egon berzara zure kideakaz, baina mugitu alzara eta beste batzukaz berbain, edo elkartu, edo aspaldi ikusi ez dituzun pertsonak berriro hemen elkarri ikustea eta esperientziak partekatzea, momentu bat da, azkenean artista asko elkartzen garen gune berdinean. Ez da topatuko dugu disko berrian? Diskoa beldurren inguruan hitz egiten dugu. Hanek egiten ditu beti letrak eta
kasualitatez edo ez, abesti bakoitzak beldur bati buruz doa, ezta? Bai, hori da. Beldurrak bakarka bizitzen dugu zenak, baina kolektiboki sufritzen dugu zenak. Orduen, bai, abestiak euren artean historia desberdinak kontatzen dituzte, baina era berean konektatuta dauz, eta dauz lasaiak, baina oso kainera direnak, abotze registroa bere desberdinak, denetari. Horain bakarrik behar dugu, itxarotan azaitu eta inoiz ez galdu. Egundanak ez dira berdin, keba. Nola izan duzu berriz ere eszenatokietara bueltatzeko grina? Bueno, Inigo Muguruza omenaldian, gonbideo entzinen. Bai? Esan, motxito. Gonbideo zion jotea, noski, omenaldi zen. Batu ginen un hortarako eta hori, laukantu joteko. Batu ginen, joen duen, ondo paso gen duen, eta azten da ramen nola bueltaka eta kerrikera gero berri batu ginen eta zeo zein godeu, bai ez bai. Egon ginen ezketan pizkat eta azken erabak egin aurre botatzea berriz. Martxan jartzea berriz ere. Bai. Aizuek eta gorputza ez da erdo hiltzen, zan nahi dut. 30 urte, adibidez, maiztasun berdinarekin gitarra jo barik, edo kantatu barik, edo ez dakit baterian ibilio barik, edo sormen prozesu batean egon barik, azkenean gorputza berriz ohitu behar da, ez? Bai, batez ere honena. Bai, niretzat gogorra esan da. Bai. Bueltatzia eta ia formia... Crossfita egiten da horrela. Bai, bueno. Asko ez, baina, bueno, ez... lan pilua indeu, bueno, gaur egunean, lehen baino hobeto, jote. Lehen baino hobeto, horrela sentitzen zarete? Zuzenekoetan orain? Zergatik? Bueno, lan geixo etxo goain, lehen alperro ginen. Bueno. Bai. Baina ilusioa ez da aldatzen, eh? Ez, ilusioa ez. Aldau, ez geixo, en momentu dau. Beste ilusio berri batekin eta berri batzukin hartzen dugu. Plaza berriz. Zelan jaso duzue plazaren beroa? Eukideruna bain arte izan da ere, nahiko leku ondizetan jo izan deula, ez? Beken eta festivaletan. Eta horren eszenatokia eta jendia pizkatan hain aparte eta gozak. Eta berriz gogoakin oain nazten geha jira bat etzen salatan. Bai. Hemen eta Bilbon Gasteizen, Iruñan eta Orziar. Eta ez da berdin olako aretotan jotia edo festival ondizetan. Olako aretotan oain arte foren zen gozak, ondarruan eta olako lekutan, bai, jendia ikusten da berotasunakin eta gogoakin, horri garritzen da, urrezoz. Bai. Eta guai da, jendia hor eta jenditzatu dezu hemen. Lehen eta orain, oholtza gainean jartzen zaretenean, jarrera berdina da, sentsazioa berdina da? Guria? Bai. Bai. Eta oholtzara atera aurretik? Ere bai. Urduritasuna iguala da? Bai, batez. Zu oso lasai zaude, baina... Bai, ni beti... Ikusten zaio ez. Etapa berri honetan, zerk egiten dizue ilusio berezia? Bakit izan zue jotzea, betetzea, baina badaukazue begirada nonbaiten jarrita? Ez, dakona ilusioa eta pizkatori kuriositatea da, aber, 30 urtetan gero berrizazio joten, eta aber jendiak zela hostia ontzuten doan, ez, berriz gurekin, kantu berriakin, garaiak aldaturia, musikaletik mundu aldatura, gozasko aldaturia, eta aber zer ikusten den gure aurrian, ez? Horrengo arte, venga! Bueno, uste dut, ulertu dudala zer esan nahi duen Durangoko azokak. Topalekua, oroitzapen bat, maitasuna, elkartasuna, mozkorra, liburu berriak, disko berriak, lagunarteko momentu bat, oso leku aproposa gauza berriak erosteko. Beraz, joango naiz, ointxe bertan erostera. Txau! Kuku! Ze? Zuster? Liburua begiratzen gainera Italiako komikiak badaude. Badaude? Ze? Topatu duzu gustatzen zaitunik? Oso kutsakorrak gara, gu italiarrok. Bai, eta despistea deserie dakarzue zuek etxetik. Ez algin ez zuta biokeratuak gauzak egiteko? Beste zerbait egin behar dugu. Horein bai, nahi duzu kontzertu bat ikustera joan? Amaitzeko aguna?
ez? Norena da kontzertuan? Zua? Joan gaitezke. Ba, hortik, Plateronara joango gara, Otxeneara. Bai, Ados? ados. Ingo dugu Charlie Chaplin moduan. Zer egin nahi didazu? Ai, mesedez, Alessandro, ez que ez dindut zurekin gehiago. Ai, normala.